Bai, gaur bereziki egingo duguna da, bueno, ataun badakizu ez dela txiki-txikia ere, eta egingo duguna da, ataungo zati batean egingo dugu buelta txiki bat, eta ordu pare bateko bueltatxo bat, eta bueno, kasu batzuetan, lehiendak eta kokatuta dauden lekuetan ibiliko gara, batzuetan mendira pixka bat igoz, gutxi asko koba inguru batera hurbilduz, eta beste batzuetan erreka ondoan eta horrela, eta pixka bat esplikazio orokor bat ematea da gaurko ibilaldi honen helburua. Ze ataunen, baita ere, ataun naiz eta luzea izan, leku guztietan ez dira egon gentil kontuak eta lehiendak. Egon dira oso leku seinalatuetan, batez ere Aralarri inguruko lekuetan, eta bestaldetik Lizarrusti eta Nafarro arteko muga horretan. Hor daude gentilarriak eta hor dauzkagu gaindik, eta argi xamar bezala ikusten da, hori gu baino gehiago dakitenek esan beharko dute, baina argi xamar bezala ikusten da, bere garaian guk gentil deitzen diogun jende hori, bi taldeetan bezala banatuta egongo zela hemen Aralar aldean zeudenak, hor Enerio, Oidui inguru hortan zeudenak, eta gero, esan ezagun, Nafarroako muga hortan, Lizarrusti gain hortan, ia Sakana aldera eta, ataun aldera baita ere. Pixa bat hori da. Ordan, esplikazio orokor bat ematea da gaurko helburua. Lehenbiziko hementxe gauden lekuan kontatuko duguna, ze nire atzean, ez da ikusiko den, baina Elizaren ate nagusia dagor, eta Eliza dago, ez da, San Martingo Eliza, eta beste leku gehiagotan ere bai, beste herri askotan ere bai, baina, hemen ere badaukagu jasota, ipuin hori, leyenda hori, alegia gentilek egin zutela Eliza. Orduan, herri gehienetan, edo askotan behintzat, mendik asko, mendik gainetan edo daude eginda, Elizak, ari bateko ermitak eta izandakoak, eta kasu honetan ikusten denez, erreka ondoan, baina kristauen asmoa omen zen, Eliza egin nahi zuten kristauen asmoa omen zen mendigain batean egitea. Hemendik gora oain hilerria dan lekuan egitea. Eta orduan egunez han egiten zuten lana, gauez, gentilek handik harriak ekarrita ona ekartzen zituzten, da hor badago historia bat, nola emakume bat leioti begira zegoen, zer ariote ziren, eta gero nola baita ere begia atera ziola gentil batek, eta madarikazioa, eta beste, eta orduan handik aurrera Eliza hemen egintzala. Hori da, esan dezagun, gentilekin eta kristauekin lotura erabatekoa daukan ipuietako bat, eta hementxe kokatuta dagoena, hori kontatuko dugu hemen. Bai, betikoa, herritar asko inguratzen bali da, zer esan, zer berri esan, ez ez egiten da, nire zalantza hori da, kanpotarra bali datoz, tira, saiatuko gara gauza hola pixab ilusioa pizten eta interesa pizten, da horrela, baina nik uste dut, arrakasta, badakizu gau ibilaldiarena muga guztiak gausten nahi dela, eta gainerako ekitaldietan ere, atzo Errementari filmaren emankizuna izan genuen, Paul Urquijo zuzendaria hemen izan zen, izugarrizko arrakastaz, oso gustora ginen, antzokia etzen erabat bete, baina jendeko puruz da oso ondo, galdera pila bat egin zitzaizkion, ataundarrontzat eta pixka bat barandiararen jaso zuen ipui batean oinarrituta dagoenez, gainera ataungo euskerari ere egiten dio keinu, eta oso politia izan zen eta oso unkigarria ere bai.